Argiaren podcastak. Vegetarianoek animaliak entzuten dituzte. Beranduegi. Feministek gizonak entzuten dituzte. Beranduegi. Tertulistoek kurrikuluma hobetzeko entzuten dute. Beranduegi. Jeltzaleek, ez, hauek igual ez. Eta zuk, Ruper, beranduegi entzuten alduzu. Ene begiek ez dute malko isuritzeko gogorik. Bale, Ruper, bale. Beranduegi, autobomborik behar ez duen podcasta. 2 ostiralean behin argia.eusen. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. but I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about you. Gabon eta egunon lagun, aurreko astean musez aritu ginen, ez hain zuzen ere soziadian gizon eta txokoruzen artean egiten den horretaz, baizik eta gizonezkoen inspirazio iturri izan diren zenbait emakumeri deitu izan dioten hoietaz. Eta ez honetan zer, pariak bai, musa gehiago. Hori da. Musa gehiago, Hori da. gutxi ez dira izan eta historia osoan. Bai, baina, Italiako ernazimentuko musaia alde batera utzi, eta 19. mendera joko dugu, hasteko. Eta Londresen prerrafaelitak ikusiko, zer egin zuten ikusiko dugu, eta gero Parisen abanguardiaren astapenetan ere sartuko gara pixka bat. Eta, hasteko prerrafaelitak. Prerrafaeliten anaitasuna Londresen sortu zen, 1848an. John Everett Mille, Dante Gabriel Rossetti eta William Holman Hunt margolariek sortu zuten. Elkarte sekretu bat zen, eta izenak agerian uzten duen bezala, aizpatasun gutxi zeukan, anaitasuna zen, Brotherhood izena, zeukan ingelesez. Eta prerrafaelita zergatik, Rafael margolariaren aurreko artera itzultzea bultzatzen zutelako. Rafaelen ondoren egindako guztiak ez zuen ezertarako balio beren ustez artearen historian. Zabalak ez. Eta orduan, zibiltzaien handik aurrera oso estilo manierista, eta eta garai hartan Inglaterran nagusi zen akademizismoa, hori mespretxatzen zuten, eta azkenean nagusiki Erdi Aroko estilo detallistara bueltatu ziren, eta Erdi Aroko gaiak ere jorratu zituzten, legenda arturikoak, zaldunen kontuak, Shakespearen obrak ere izan zituzten, inspirazio. Zaldunen kontuak. Zaldunak eta bakizu, ez? Armadura jantzita hor, dueluak egiten eta horrelako gauzak. Eta, beste margolari batzuk ere gero batu zizkien, Leighton, Waterhouse, ez? Ezin da esan arte abanguardiari karpen handirik egin ziotenik, alderantziz, berein asmoa zan, ez? Atzera egitea. Baina, ondo pasa zuten, elkartuta, ez? Eta gainera, nire ustez behintzat, begien gozamenari, ez erantzute ziotzela. Oso obra estetikoak egin zituzten. Bai. Eta niri asko gustatzen zaiten obra bat badago, seguraski prerrafaeliten obra ezagunenetakoa, eta esan bezala nire favoritoa, John Everett Milleren Ofelia, da. Kuadro hortan ikusten da Ofelia, Shakespearen personaia, hilda, urmaelean flotatzen, lore zinguratua. Malkoek, gainera eroritakoek, esan didate. Loreak argirik gabe ito daitezke, argitu bitartean egidazu lekua zure ilusioen artean. La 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 la
Ofeliaren modeloak izena zuen Elisabeth Sidal. Eta Prerafaeliten beste kuadro askotan ere agertzen da, bere aurpegia, batez ere Rossetti, bere senarraren, Dante Gabriel Rossetti bere senarraren lanetan, eta horregatik Prerafaeliten musatzat jo dezakegu, eta jotzen du jendeak ez. Elisabeth Sidal berez bielerekin idazten zen bere abizena, baina Rossetti bere senargoa ikarriak erabaki zuen bakarrarekin hobeto geratzen zela, eta beste elea kendu arazi zion. Beraz, ezakit, bere buruzko informazioa bilatu nahi duenak, ele batekin idatzi dezala. Estela zerretu iten da. Bere senarrak bezala, hori da. Londresen jaio zen, 1829an. Bere aitak zioen, bere familia nobilizatik zetorrela, ez dakigu egia denala ez, baina argi dago nobilizia titulurik ez zeukatela momentu hortan, eta ez zirela beratxak. Baina pobrea egiak ere ez ziren. Aitak negozio propia zeukan. Eta gainea, Prerafaeliten elkartean modelo bezala sartu zenean, Elisabet ez zegoen, zeukan beharra hondirik ere. Kapela denda batean lan egiten zuen, eta gainera dendako lana eta modelo lana bateratzeko aukera izan zuen, eta garai hortan hori salbuespena zen. Bilan, izatea. Bai. Bilan izatea ez, emakume batek, kanpoan lan egiteaz gain, modelo lana gaina ez zegoen oso ondo ikusia. Bai, eta behintzat berak aukera hori izan zuen, ez dakit esan dezakadun privilegieto izan zela, igual momentu hortan, bai, handik aurrera, bai. 32 urterekin hiltzen. Gutxik dute horiek, Bai. 1872an, laudan gaindosiak eraginda, ustez, nahita, hau da, bere buruz beste egin zuela. Bai, hori egia da Rossettiren bertsioa dela, gutun bat utzi omen zuen, eta berak gero gutun hori gorde eta suntxitu omen zuen, azkenean suizidioa, ez, tabu handia zen, eta hori ebitatzeko, bakizu Rossetti, senar salbatzailea. Bai. Baina, bueno, kontua da buruko osasun arazoak zituela, ez hori egia dela, hau da suizidioaren tesia bintzat, ez, pixka bat azaltzeko edo. Baina, gaixorik eman zituen bere azken urteak, gaixorik fisikoki, mentalki bakarrik ez, fisikoki ere bai, eta gero ez da ahulago egontzela. Zenbaiten ustez, adibidez, Sidalen naitaren ustez, errua Emilerena zen. Ofelia margotu zuen margolariarena. Ofelia margotzeko modelo lanetan, Sidalek ordu luzez egon behar izan zuen jantzita, baina urez betako bainera batean sartuta. Zer osoa. Bai, flotatzen ez, azkenean kuadroan ageri den postura horretan. Eta bainera azpian kandela jartze zizkioten, ura ez ozteko ez, bintzate peltzeko. Baina, saio luze batean, egun batean, margolariari kandela kordezkatzea zuzizaion, hori ez, lanean erabat konzentratuta zegoelako, eta seguraski bere lehentasunak izango zituelako, eta Sidalen osasuna etzen lehentasunen artean egongo, eta gainera, Elisabeth Sidal etzen kexatu. Pneumonia harrapatu zuen, eta oso larri egon zen, eta osasun egoerari etzion segula buelta emango. Batzuek diote tuberkulosia zeukala, beste batzuek uste dute estetako gaixotasun bazela, batzuk erantzunkizun guztia Sidalen esku zen dute, esaten dute, hori ez, osasun mental arazoa zituela, eta hori noski bere errua zen, garai hortan, anorexia zuela, laudanoarekiko menpekotasuna omen zeukala. Nire ustez, bere buruaz beste egitera butatu zuten arazo fisiko eta mentalek, jatorri bakarra, arrazoi, nagusi bat, bakarra ez, baina nagusia daukate, eta da Dante Gabriel Rossetti izeneko patologia. Gaixotasun orokortua. Sidalil baino urtebete lehenago arte edo, ez ziren ezkondu, eta gainera ezkutuan ezkondu ziren, Rossettiren familiarentzat Sidal gutxiegi zelako. Bai, Rossettik denbora aurrera girala esklusibitatea eskatu zion, hau da, pixkanaka beste margolarientzat posatu zezan debekatu zion, berarentzat bakarri posatu zezakeen. Hori bai, Rossettik berak modelo eta maitale berriak, gazteagoak, osasuntxoagoak izan zituen Sidalen osasuna patxaduala. A tu infierno fui demasiado demonia. Ey, ey, ey.
No fue como te imaginaste, no me ha ido tan mal. Ahora tengo más tiempo para hacer coro con los panas. Ando duro todos los fines de semana. No guardo luto, la loca se desacató. Activé todos los chulitos que tenía en el line-up. Y que tú seas una cárcel pa' yo estar haciéndote tiempo. No lo que ande duro de verdad. Ando banda, yo tengo un super talento. Eta pixka bat, botitxile eta besputxirekin gertatu bezala, lehengo asten esan genuen bezala, batzuek oso pasio romantiko, ez, eta ederra ikusten dute, ez, Rossetti eta Sidealen arteko harreman honetan, baina berez oso harreman iluna eta itxusia izan zen, eta Sidel hil ondoren are gehiago ilundu, zikindu zen harremanura. Hiltzenean, Sidel Londreseko Highgate hilerri ospetsuan ehortzi zuten, eta senarrak idatzita, baina argitaratu gabe zeuzkan poema batzuk sartu zituen hilobian. Eta baina kopia bakarra zen. Argitaratzeko neko era bitxia da, Bai, iluneratzeko. Bai. Handi 6 urtera, 1879an, batetik, eta batez ere, esango nukenik, diruz testu zebilelako, eta bestetik munduak bere poema bikain horien beharra zeukala uste zuelako, emazteak exhumatzeko baimena eskatu zuen, eman zioten, eta, esan bezala, helburuatzen exhumatzea, hau da, etzen gorpua hilobetik ateratzea, arekin batera ehortzitako, ez, salgarriagoa ziren zatiak. Poema onoiek, ez, ateratzea baizik. Legendak dio, hau da, seguraski berak, Rossetti, urte haietan, 6 urte haietan, Sidalen gorpua ez zela usteldu. Hilberritan bezain fresko zegoela. Hilberritan ere oso fresko etzen egongo, emakumea gaixo zegoen aspaldian. Jesucristoren prepuzioa, ezala. Bai. Eta, Xabierko Frantziskoren besoa bezala. Besoa. Bai. Eta gainera, bere hileak azten jarraitu zuela. Eta beraz, zerraldoa zegoela, hori ez, Elisabet Sidal hile gorria zen, ez, hile gorri dizdiratxuz inguratua zegoela. Eston tximak. Bai. Punta moztuta hori bai. Nik uste dela, egindako itxusikeria hori pixka bat arindu, pixka zuritu nahian, ez, sortutako leyenda bat. Eta gainera, Rossettik berak aitortu zuen, poemetako batzuk, erreskuratutako poema batzuk ezin zira irakurri, ustelduta edo arrak janda zeudelako. Claro, hori bai. Eta gorpua ez. Agian horregatik salbatu zen gorpua. Bai, ez? Danak poemak gorpua baino asko zehonak. Bai, hori izango zen. Kontua da, urrengo urtean, 1870an argitaratu zituela hilobitik ateratako, ez, poema horiek, poema sorta hori. Eta badirudi munduak ez zeukala halako beharrik poema horiek irakurtzeko. Ez ziren berak uste bezain arrakastatsuak izan. Eta egin zuen itxusikeria hori, ez, justifikatzeko bezain honak zomen ziren. Bai. Edo agian atera zituen denak ustelduta zeuden, berak idatzi zituen eta mokordo galantak ziren. Bai, baina eske aurrekoak ere beak idatziak ziren, Bai. Eta behar bada hori, behatzen poeta ona, eta igual emaztea, Elisabet Sidal bere senarra baino poeta hobea izango zen. Ze Sidal ere poeta zen, eta margolaria ere bai. Bere poemei gainera, garai hortan harrera nahiko egin ziren kritikak, senarraren nahi ez bezala. Bai, Formadox Brownek adibidez, kritikari eta margolari ere uste izan zela, bere lana ez, poesia lana miresten zuen. Eta bere margolanek egiten dute, batez ere bere autorretratuek, ekarpen bat, eta da, bai Elisabet Sidalen kasuan eta bai beste musen kasuan, ez, askotan margolariek daukate joera beren irudia edo idealizatzeko, ez? Garaiko kanonetara gehiago gerturatzeko. Eta behintzat, bere autorretratutan ikusten duguna da, berak, bere burua nola ikusten zuen. Que no suma, que no nada
Eta orain, hori, Londres utzi eta Parisera joko du, hasieran esan bezala, ez? Eta bueno, prerrafaelitak utzi, hau da, artearen historian atzera egitetik, orain, aurrera egitera pasako gera, abanguardiara. Ondo. Eta 1873 urtean, hori, Elisabeth Sidalin eta urrengo urtean, Eduard Manet margolariak bi obra garrantzitsu margautu zituen, eta ezaguna direnak, Olimpia eta batez ere, Baskaria belar gainean. Ezagit buruan dazkazun kuadro horiek. Manet ezaguna da. Bai. Baskaria belar gainean, agertzen dira, hori, ezagit parke batean edo, zuaitz artean persona talde bat ikusten da, ia denak jantzita daude, hor, inguruan dauden gizonezkoak, fondoan dagoen emakume bat ere jantzita ikusten da, eta lehen planoan dagoen emakumea biluzik agertzen da. Pintura modernoaren aitzindaritzat jotzen dira bi obra horiek, abanguardian hasierako mugarritzat, azkenean impresionistangan, ez, eragin handia izan zutelako, nolabait ere hori impresionismoaren hasieratzat edo jo daitezke, baina hori gaur egun une horretan eskandalua izan zen nagusi, eskandalua piztu zuten. Titiparea agertzegatik. Titipare bat agertzegatik. Bi, porque Olimpian ere, egia da, Olimpiaren estena pixka bat ohikoagoa dela edo, estena intimoagoa da. Eta egia da, artean historian, biluziak beti, ez, izan dira, baina beti testu inguru batean, pues ez, mitologiako, ez, jainkosak, agertu daitezke biluzik, eta jainkoak ere bai, baina biluzi hauek, pixka desberdina dira, ez, oso desafiatzailea dira nolabait, ez dakit, ez? Parkean lagunekin pote batzuk hartzen pelotetan. Eta gero modeloaren begirada ere, ez? Oso, ez dakit, oso zuzena da. Beste kutsu bat daukate eta horrek piztu zuen eskandalua. Eta eskandaluaren aurpegia, ez? Artistarentzat, Manetentzat posatu zuen modeloa zen Victorine Morant izeneko emakumea. Bai, guztira 30 gora lanetan agertzen da, Maneten 8 lanetan agertzen da, baina beste margolari batzuetan ere, beste margolari batzuetan ere aritu zen. Posatzen, Degas edo Stevens, eta beste batzuk ere bai. Gertatzen dena da, hori ez, 30 gora horretan agertu ondoren, 1870ko hamarkadaren erdialdean edo, desagertu egiten da, horretatik. Lanez aldatu zen? Logikoena da, eta luzaroan pentsatu izan zutena zen, hil egintzela. Ez ikusita gaina musak zegazte eta zerra hiltzen ziren, ez? Gauza gehiago ere asumitu zituzten, bere inguruan, adibidez, prostituta zela, ez? Garai hartako modelo askoren kasua zen, eta ez dakigu, prostituzioan jardun zuen ala ez, baina dakiguna da modelo izatera etzela bide horretatik iritsi, eta familia artezalea zeukan, berak, bere familia arte munduarekin mintzate ez, harremanetan egon zen, eta oso txikitatik hasi zen margolarientzat posatzen. 1850ean ja kulturentzat hasi zen posatzen, eta 6-7 urte izango zituen orduan. Beraz, bai, ez dut uste orduan prostituzioan arituko zenik. Pero... Eta da, duela gutxi jakin dugula, hobeto zintzen, ez, Victorine Morant, Eunice Lipton izeneko arte historialari feministak, 1980ko hamarkadan, ikertu zuen, ez, bere inguruan, eta ikusi zuen, etzela hil, ez, askok pentsatu bezala, 1875 inguruan edo. Zer gertu zitzaion? Margotzen hasi zela, edo behintzat, margolari bezala publikoki agertzen hasi zela. Hau da, hau ere, Elisabeth Sidal bezala, etzen aurpegi hutsa, etzen lorontzi hutsa, margolari ere bezen. Desagertzeko oso era betxia da, Bai, desagertu kuadroetatik. Zergatik, pues, Maneti ez omen zitzaion gustatu, ez, hori, eta bien arteko harremana oztu egin zen. Hor bersio asko daude, batzuk esatzu handikan harremanetan jarretu zuela, Manetek ekonomikoki ere lagundu ziola beste momenturen batean, baina modelo lanak egiteari bintzat utzi zion. Urte hortan, 1875ean, urte hartako Salon de Paris ezean erakusketan, garaiko arte erakusketa garrantzitsuenetakoa zen, mundu mailan, eta Parisko saloian bere lehen lanak, lehenengo aurkitu zituen, eta onartu egin zizkioten.
urte hartan bertan ja, lehenengo aldiz aurkeztu eta erakusgai jarri zituzten. Eta kontuan hartu behar da, urte berean, Manet ere saiatu zela bere lanak erakusketan sartzen. Baina, Eta ukatu intzizkioten. Bai. Seguraski horrek ere eragin zuen biren arteko harremana, ez? Pixka bat ostean. bere egoan. Bai, seguraski. Bai. Guztira 6 aldiz erakutsi zituen bere lanak Parisko erakusketan. Eta horrek adierazten du margolari nahiko nabarmena izan zela. Ja. Baina egia da bere obra guztia, artista bezala utzi zuen arrasto guztia, erabat desageruta egon dela luzaroan. Adibidez, Liptonek ez, bere figura ikertu zuen garaian, ez zuen bere obrarik ikusi ahal izan, ez, ikerlariak. 2004an bereskuratu zen guregana iritsi den bere obra bakarra, Erramu igandea da, 1880 inguruan margotua. Eta ikusten da, kutsu hori ez, Manetek eta lehen impresionistek eta zeukatena, emakume baten erretratua da, erramua eskuan daukala. Obra bakarra dago, Obra bakarra berreskuratu, aurkitu da. Bai. Kurioso. Bai. Esanguratsua, kuriosoa baina bai, esanguratsua. Bai, alako leku ezagunetan erakusgai on ostean, ez? Bai, baina. Kontua da gainera, berari buruzko informazioa bilatzen eta bizpairu artikulo topatu ditut, haren inguruan prostituta ala artista eta alako antzeko izenburuak dituztenak, bi gauzak bateragarriak ez balira bezala. Ez? Hori azteko. Aldai bakarreko, ez? Osea, arpegi bakarreko personak bezala, ez? Hartu izan dituzte, bai Morant eta bai beste, ez? Musa edo hoiek. Hori ez, hasieran esaten genuna, objektu pasibotzak dauzkagu musak edo modeloak, ez? Eta beste dimentsio bat izan dezaketela pentsatzen dugunean, garunak eztan daiten digu, ez? Tamin eman arte, zure falta izan, ez da musa hoberik. Ez da musa hoberik dio kantak, eta musa txagarragoak, famaz bintzat asko izan dira. Eta ben pixka bat, hori, antimusez edo hitz egingo dugu. Esan dugu, musak eta modeloak subjektu aktibo bezala ikusteak kosta egiten zaigula. Eta hori ignoratzea, zaila egiten denean, maiz oso ikuspegi negatiboa, nagusitzen da ustezko musen inguruan. Eta nolabait antimusa bihurtzen dira, eta artistaren inspirazioa izan ordez, artistaia galbidera eramaten dituztenak bihurtzen dira. Adibide bat, 20. mendekoa, Gala. Gala, Daliren Gala. Elena Ivanovna Diakonova. Baina, azken urteetan esango nuke gehiago idatzi dela hortaz. Eta nik uste pixkat buelta ematen ari zaiola, eta pixkat aitortza egin zaiola. Pol Eluard eta Salvador Daliren bikotekidea eta musa, baino gehiago izan zela, aitortzen hasi dira, surrealismoan sekulako garrantzia izan zuela, artista bezala, artista ere bazen, etzen hori, emazte edo bikotekide hutsa. Eta esan bezala gaur egun adituek ez dute zalantzan jartzen, mugimendu surrealistaren motor nagusietako bat izan zela. 1950etik aurrera Salvador Dali hasi zen Dala Gali bezala sinatzen bere obrak, eta berak esan zuen egia existentzial bati izena jartzea dela. Hau da, egia zen. Adibidez, Eluarrek ez zituen segula obrak Galaren izenarekin sinatu, baina merezi zuen ere bai. Hau da, ez da bakarrik inspirazioa, ez? Egile ere izan zen haiekin batera. Baina, luzaroan, Dalik berak egindako aitortza hori ere ukatu izan zaio, eta Galari buruzko irudi negatiboa oso zabaldua egon da, ez?
artista surrealistengan eragin handiegia izan zuelako, emakumez konbentzionala zelako, protagonismo handiegia zeukalako, merezita gainera, edo edertasun estandarrak ere betetzen zituelako. Datu badago, zoritxarrez oso esanguratsu dena, eta da Dali baino zarragoa zen, 10 urte zarragoa. Oh. Alderantziz hori uskeria da. 10 urte emakumea denean, ez, gizonezkoa baino zarragoa, hori... manipulatu nahi du, seguro. Bai. Zer iluna. Bai. Baina antimusarik badago, mundu hontan, hori Yoko Ono da. Bai. Yoko Ono. Ez, John Lennon nonbait borondaterik gabeko txotxongilo bat bihurtu zuena, eta The Beatles taldea desegitea eragin zuena, hori ez, John Lennonek zer esanik ez zuelako izan hortan. Eta ez doko barreko hori, handik aurrera munduan gertatu diren desrazia guztiak ezakit, baino asko ere haren errua izan dira. Bai. Eta astutzen da, Fluxus mugimenduaren kide nabarmenetakoa izan dela, arte kontzeptualan sekulako garrantzian duen artista dela, moman botatzen dituen oiuak gustatu edo ez? Kontzeptuari behiratu bertzaio. Eta, kasu honetan ere, hori, oso, ez dakit, ez? Oso ahaldundua, modan dago nintzen, zegoen emakumea da, edertasun konbentzionala ez zeukan. John Lennonek ere ez. Ez. Baina, bera ere John Lennon baino zarragoa zen. 7 urte. Bai, dakigula Yoko Onok ez zizkion inori eman tratu txarrak, John Lennonek onartuta bai, lehenengo emazteari. Baina hala ere, zein da pelikulako gaiztoa? Noski, emakumea. Yoko Ono. La culpa de todo la tiene Yoko Ono. La culpa de todo la tiene Yoko Ono. La culpa de todo la tiene Yoko Ono. Y el espíritu de Lennon que le sale por los poros. ¿Por qué doblan ahora todas las campanas? ¿Por qué Uri Geller doblaba cucharas? Porque al despertarme tengo elegancia. ¿Quién quema el monte y quién lo apaga? Y aquí estamos todos fumando y esperando, mirando las obras con los jubilados. Porque ya no nos dejan vivir de los crímenes, ni de acomodar a la gente en el cine. El kilo de cartón ha caído en picado. Pasó la moda del San Pancracio. La gente no quiere coger propaganda y ya nadie consume castañas asadas. Otra chochona y otro payasete, perrito piloto. Súbete de la situación apurada. Argiaren podcasta. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.